guk aurreko legealdian, aurreko legealditan herri honetan mugarri batzuk jarri zian, estatutu berri bat onartu zen Ibarretxeren garaian, guk muga batzuk jarri genitun edo mugarri batzuk herri honetan jarreta daude. Eta justu erabakitzeko eskubidea. Deno daki guzti gertatu zen horrekin. Madrilea joan eta atzera bota zigutela. Bueno, ba, aurrera egin beharko dugu, horrek gu ez baituko giltzen, zerbait egin beharko da, eta guk nahi duguna da, estatus berri bat eman herri honi. Guztien artean akordio batera iritsi beharko da. Gu bakarrik ez gehi inor. Alderdi desberdinak daude, alderdi desberdinai entzunin beharko zaio. Bakoitzak berea mai gainean jarri beharko du. Eta hortik akordio bat, atera beharko du, gero estatuari azaldu beharko zaiona, eta bide euki dezan horrek, eta guk, ba, hemen gauza simplea da, gu herri batea eta herri bezala erabakitzeko eskubidea nahi dugu. Hori da guk nahi duguna. Eta hori hitzartu beharko da nola, zer eta nola egiten dugun. Eta hori da, hori gauza simplea, askotan gauza simpleenak okerren ulertzen dira, ez, ba, ez dago besterik.